Gaueko 11:43 lau eta hiru irabazi dio Bayerrek Real Madridi, guztira 6-4 amaitu da kanporaketa Bavariako taldearen alde, eta honen bestez Bayern Munich izango da Txapeldunen Ligako finalerdietan. Jada zehaztu dira beraz zein izango diren bi finalerdiak, batetik Atletico Madrid eta Arsenal izango dira nor baino nor gehiago Madrilen eta Londresen jokatu beharreko kanporaketetan, eta bestetik Bayern Munich eta Paris Saint-Germain Munichen eta Parisen jokatu beharreko kanporaketetan. Beraz, horien inguruan hitz egiteko ere beta izango dugu noski aurrerago, baina gaur Bayern Munichek aipatu moduan 4-3 irabazi dio Real Madridi. Joan den astean Santiago Bernabeun abantaila lortu zuen Vincent Kompanyren taldeak, bat eta bi irabazi ondoren, eta gaur errenta hori mantentzea, gol baten aldeko hori mantentzea luzapenik eta penaltirik gabe lortu dute. Gogora ezagun, bi taldeek liga izan zutela aurrekoan, batetik Real Madridek bana berdindu zuen Gironaren aurka, eta bestetik berriz Bayern Munichek bada Bayern Munichek huts eta bost irabazi zion kasu honetan San Pauliri. Kontua kontu, honako 11 hauen aldeko apustua egin dute Vincent Kompanyk eta Álvaro Arbeloak, 4-3 sistemarekin irten da Bayern. Neuer izan da tepean, atzealdean lauko lerroan eskuinaldetik Stanisic jokatu du, ezkerraldetik Laimerrek, eta Upamecano izan dira atzealdearen erdialdean, Kimmichek eta Pavlovicek jokatu dute euskarri bikoitzean, erdipuntan Nabri izan da, eskuinaldetik Olisek jokatu du, ezkerretik Luis Diazek, eta puntan Harry Kane izan da. Real Madrid berriz 4-3-3ko ohiko sistema ezarri du zelaian, Lunin izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Arnold jokatu du eskuinetik, Mendik ezkerretik, Rudiger eta Militao izan dira atzealdearen erdialdean. Euskarri bikoitza 4-3-1 sistema Euskarri bikoitza Valverde, Kapitainak eta Arda Gülerrek osatu dute, erdipuntan Bellingham izan da, eskuinaldetik Brahim jokatu du, ezkerretik Viniciusek, eta puntan Kylian Mbappé izan da, epaia Slavko Vincic izan da, Paul Van Boekel izan du laguntzaile barrean, eta norgehiagoka oso ongi hasi da Real Madridentzat, izan ere lehen minutua igaroa etzela Manuel Neuerrek aurreko astean egin handi batean berak salbatu zuen Bayern Real Madriden zenbait goletatik, baina gaur norgehiagoka hasiera ez du bat ere fina izan, ondorio Arda Gülerri baloi erraz bat jarri dio, eta Turkiako jokalariak sekulako gola sartu du, atezain aurreratua zela areaz kanpotik, eta kanporaketa berdintzea lortu du Real Madridentzat. Oso gol garrantzitsua izan da, funtsezkoa zuen Álvaro Arbeloaren taldeak ahalik eta azkarren aurretik jartzea Bayerri zalantzak sartzeko, gainera gaurkoan are garrantzitsuagoa zen kontuan izanik Bayerrek etxean jokatzen zuela, eta hori lortu du Real Madridek. Hala ere, pozak ez dio asko iraun, izan ere 6. Minutuan Kimmichen erdiraketa bat Pavlovicek buruz bikain errematatu, eta Luninen atea gainditzea lortu du, ondorioz banakoa izan da, norgehiagoka hasiera benetan zoroa izan da bi taldeen partetik, eta ondoren esan dezagun bi taldeak jokoaren kontrola edukitzen saiatu direla, ez? Batetik Bayer lasaitu da, batean berriro ere kanporaketan aurretik jarrita, baina Madrilek aurrera joan beharra zeukan, lortu beharra zeukan nolabait Bayerri min egitea nola edo hala, eta esate baterako Kylian Mbapperen bitartez eta Viniciusen bitartez saiatu dira, baina gaurkoan ez bata eta ez bestea ez dira bat ere fin ibili norgehiagoka osoan zehar, eta hori nabaritu da, ikusten da baita ere Jude Bellingham oraindik ere ez dagoela punturik onenean. Gaurkoan Oliseri gehiago kostatu zaio, joan den astean Álvaro Carreras izan zuen aurrean, gaur berriz Ferland Mendy, eta egal horretatik, eskuinalde horretatik min egitea
kosta zaio, gaur behar bada Luis Diazek protagonismo gehiago izan du eta izkin eta aurkarien lerroak hausteko gaitasun gehiago eduki du Kolonbiako jokalariak, eta, bueno, 29. minutuan, nik esango nuke ez dela falta izan inondik inora ere, baina epaileak falta adierazi du, eta Arda Gülerrek gola egin duen, egia da, Manuel Neuerrek bazirudiela zertxo bai gehiago egin zezakeela, baina ez, baloi oso zaila zen, eta Real Madridek bigarren gola ezarri du, eta markagailuan, eta berriro ere kanporak eta berdintzea lortu du. Lehen zatia benetan zoroa izan da, goitik behera zoroa ere, eta nik uste horrek askotan Real Madridin mesede egiten diola horrelako testu inguruetan, Madrilgo taldea eroso moldatzen baita. Hala ere, oraingoan ere pozak ez dio asko iraun, hain zuzen ere 7 minutu besterik ez, izan ere, haze akatsa hemen atzealdean. Hor, Upamekanok korner baten ondoren baloia jaso du, eta ez da inor joan Upamekanoren bila, erdiko atzelaria da, eta behar bada Real Madrileko jokalariek ez zuten pentsatuko erdiraketa bat edo pase bat sakonean emango zuenik, pasea sakonean eman bakarrik ez, Harrykein bakarrik utzi dute, egia esan, atzealdearen akatzalde horretatik nabarmen xamarra izan da, eta Ingalaterrako jokalariak, goleatzaileak, logikoki ez du arkatu. Eta 42. minutuan iritsi da gol polemikoa. Aurretik nik uste Kimmichi falta egiten diotela, hor lurrean geratu da Alemaniako jokalaria, baina epaileak ez du ezer adierazi, ez du ezer ikusi, ondorioz Madrilek jokatzen jarraitu du, eta Viniciusek ezkerraldetik egindako jokaldi bat Kylian Mbapperi bakarrik utzi dio, eta Frantziako jokalariak kanporaketan sartutako bere bigarren gola erdietsi du, aurrekoan Santiago Bernabeun Real Madrid bizirik mantendu zuen gola sartu zuen, eta ia da azken horgeiagoketan ez da bilela fin, baina ikusten da mutil honek gola baduela, izarrandi badela, eta Real Madridentzat funtsezko jokalaria naiz eta aipatu dugun moduan, behar bada une honetan ez beste batzuetan bezain besteko freskotasunarekin egon, ezta. Bigarren zatian Bayerrek aldaketak egin ditu, hain zuzen ere Stanisic kendu du Davis ateratzeko, logikoa izan da aldaketa, azkenean Stanisicek txarteloria zuen, arriskuak ez zituen hartu nahi Vincent Kompanyk, oraindik ere kanporaketa berdinduta zegoen eta zuhurtziaz jokatu beharra zeukan ezinbestean Bayerrek. Bigarren zatia ez da lehen zatia bezain eroa izan, baina tentsio handia izan da, hor epaileari pare bat gauza esan dizkiote, bi taldeetako ordezkariek zenbaitetan falta ugari ikusi ditugu, tentsio handia, eta tentsio horren barruan bi taldeak eroso moldatu dira, hau da, ez dut ikusi esate baterako Real Madrid uneren batean sufritzen edo, ez da gutxiagorik ere, bi taldeek eduki dituzte gainera aukerak, atezainek ez dute lan handirik egin behar izan, eta bazirudien bi taldeek norgehiagoka kontrolatu nahi zutela, hala ere logikoa den moduan Bayer pauso bat aurrera egiten ari zen, baina ia Real Madridek kontraerasoak hartzen zituenean, eta Viniciusek eta Braimek baloi hartzen zutenean arrisku apur bat sortu dutela, baina Brasildarra ez da ari, eta hemen ñabardura txiki bat egin nahiko nuke. Real Madridek neguan Superkoparen ondoren urtarrilean Xabi Alonso taldetik botatzea erabaki zuen, eta Álvaro Arbeloak lehen taldeko ardura hartzea, ez zaio ongi irten esperimentu hori, eta nik uste hori nahiko hasieratik ikusten zela. Xabi Alonsorekin Real Madridek pare bat 3 urte bazera matzan bere atzetik, eta behin fitxatzea lortu zutenean ez dut uste nahikoa denbora eman ziotenik. Iruditzen zait Xabi Alonso lan gehiago exigitzen ziela jokalariei, eta horren ondorioz
bueno, Real Madrid oldarkor bat, egia Bartzelonaren aurka galdu egin zuela, baina galdu zuen emaitza ere, bueno, 2-3 etzen, aparteko frakasoa edo izan, ez nuke esango, baina une horretan zuzendaritzari erabat kableak gurutzatu zitzaizkion, eta ondorioz Xabi Alonso botatzea lortu zuten, beno. Karri zutena Álvaro Arbeloa, azkenean klubeko diskursoa duen entrenatzaile bat, eta horrelako entrenatzaileek, hau da, izarrei besteen gainetik sentitzen diren jokalari horiei, ez? Esan dezagun Vinicius, esan dezagun Mbappé, ba hori men egiten badie oso zaila aldagela bat kudeatzea, eta gaurkoan hori gertatu zaio. Viniciusek oso norgehiagoka kaskarra egin du, baina hortxe egon da 80 minutuz, ez da ausartu Arbeloa bera kentzen, eta hori Real Madrilen aldagelan garesti larrutik ordaintzen da horrelako jarrera, eta are gehiago txapeldunen ligan, eta 89. minutuan Musialak aurretik ere aukeraren bat edo beste eduki du, baina Luis Diazi baloia eman dio, Luis Diazek area barruantik jaurti, eta 3-1 ezarri du, honen bestez hortxe sartu da Bayer final erdietan, baina aurretik zer diren txorakeriak, zer diren xehetasunak. 86. minutuan Eduardo Kamabingak baloia hartu du, atzeraka egin du baloiarekin Bayerrek azkar atera nahi zuenean, eta epaia txartel gorria atera dioen, hobeto esan da bigarrena eta txartel gorria. Logikoki, eta jendea kejatzen ari da, baina logikoki atera dio txartel gorri hori. Azken finean ligan epaiek badakigu ez dutela onartzen 80. minututik aurrera denbora galtzea, eta are gutxiago denbora galtzea hain modu nabarmenean. Gaurkoan Eduardo Kamabingak egin duen bezala, orduan hor Eduardo Kamavinga da lehenik eta behin hausnarketa egin behar duena, eta ondoren entrenatzaileak klubak esan behar dio, ze txorakeri egin duen, eta txorakeri horrek zer suposatu duen taldearentzat, ez hau da 3 minutura Luis Diazek 3 hori egitea, konspirazioak, galdera, gertazitekeen hori hipotesiak egitea alferrikan da askotan, eta oraingoan ere alaxe izango da, baina behar bada 11-11aren aurka izan balitz Real Madridek prorrogara luzapenera iristeko aukera izango zukeen, inolako zalantzari gabe, baina Kamabingaren txorakerri horrek hori eragotzi dio, eta jada, kanporak eta ikusgarri bati ez bere ukitutxoa azken zertzela da emateko, Michael Olise Harry Kaneen pasearen ostean sekulako gola egin du, ezker zutoinan Luninek ez du iristerik ere izan, eta baloia sareetara joan da Oliseren kanporaketa ederra. Gaurkoan egia da, lehen zatian aipatu dugula gehiago kosta zaiola, bigarren zatian aldiz jada Real Madrilen lerroak eta ustea lortu duenean, eta Real Madrid gehiago nekatu denean askoz ere hobeto aritu da Olise, eta hortxe 84. minutuan 4-3 ezarri du. Alaxe amaitu da norgehiagoka amaiera oso beroa, Real Madrileko zenbait jokalari epailearen gana joan dira eromoduan, basabiziak bailira bezala, eta Arda Gülerrek esate baterako txartel gorria ikusi du. Real Madrid beste urtebetez txapeldunen ligatik kanpo geratu da, joan den urtean Antxelotirekin, aurten Xabi Alonsorekin hasiera ona eman zion, baina Arbeloak bazirudienean jarraitu zezakeela bere horretan, ez du lortu, ez du final erdietan sartzea lortu taldea, eta orain ikusi beharko da, zeia da Real Madridek ere liga galdutzat eman behar du, datorren urteari begira jarriko da Florentino Pérez eta bere zuzendaritza, eta ikusiko dugu ze erabaki hartzen dituzten, eta erabaki horietako bat nik uste aulkian izango dela. Hauxe beraz esan beharrekoa, gogoratu Bayern Munichek 4, Real Madridek 3, guztira 6 eta 4, Bayern Munich finalerdietan izango da, txapeldunen ligan.